mat 2019. Eta badako zarbetiakoa! Motorrak arrankatzeko momentuko aukera, gurea, herrikoa, korrika. Tiritapa lortzen merezi duguna, martxan jartzen hasteko egin zazuklika. Ez dugu presarik helburu argi dagota, pausuz pausu. Ikastolak aurten gainera zita garrantzitsua dauka. Armentia ikastolak duelako Araba euskaraz ospatzeko lekukoa, berez animo eta segi. Ritmora, Fermin, nola da, txau. Gure ritmora, klika, korrika, klika. Gure ritmora, klika, korrika. Jaigira, beroa, oraingoa, gerokoa. Oreka ez galtzeko oinarri sendoa. Hauxe da gure leloa, posiblea da klik aldatzea. Elkarren artean konektatzea, praktikatzea. Euskara gure artean bizitzea. Lan banaka taldean, aukeratu zure lekua bidean. Herriaren arnaza sentitzen da, korrika datorrenean. Zugabe, hau ez da posible. Orain gaur eta hemen, dena da posible. Gure ritmora, klikipi, egin klika. Nire, zure, gure ritmora. Gure ritmora, amat, Fermin nola da. Ez daiezu nola da. gure ritmora, Klika, korrika, klika. gure ritmora, Klika, korrika, Altza eskerreko besoa, eskerreko besoa, orain altza eskubikoa. nola da. Antenak ditugu piztuta, gure zarea doa korrika. Euskal planetari da dantzan, betikoak guri zer moika. Euskara zingo diet zirika, klika. Zuaren erritmora itzari bide eman, arbasoen dantza kulturaren gorputzean. Kantabriko brisa, bardetako ziertzoa, gure borrokantinko jarraitzeko auskoa. Biztardituko duen matxapistu dadila, herri feminista taskearen alde klika. Lekukoan eskatzari emango dioten, amameka hotzaltzatu dezatela ozen. Afekta sentitzeko, komunikatzen den herri bat eta inoiz aktituko. Herri beratik la furia banator korrika, batu gaitezen guztiok armatiro klika. Gure ritmora, Nire, zure, gure ritmora,